Behin ez naiz serie batean engantxa, bez? Engantxatzez ki oso lapiskat, igual Los Simpson izango zen, baina bueno, gaur egungo serioek eta zitu bat ikusten. Ez naiz, ez da pelikula zalea eta gauza asko ez zaizki gustatzen, baina film estiloa, ba hoxe, garai bateko gladiadorek eta holako gustatzen zaizkit. Ba, Bob Marley eta, bueno, ni, osea, garai bateko zalea naiz, seguro. Kapritxoa, ba ez naiz zola kapritxo zalearez, normalen beharan arabera erosten ditut gauzak eta egiten ditu gauzak, guain, beharra daukanen bai erosten dut gustu guaz, behin erostea junezkeo, ba, tal izan ezkeo, Tal izan noski. ezkeo, claro. Baina naiz zola kapritxo zalea. Txuleta, sagarro te digon benue, hoena. O zerbeza o sagardoa, bitako bat, dudan. Ez dut irakurtzen liburu asko egia esan. Ikasketa Bat, bat ez. uste bizin behin irakurri ala gustoa eta gose jokoak, euskeraz. Gozeko. Bueno, idolo, pelota munduz aparte bat dauzket, ez? Bai, musikan gustatzen zaizkienak, bai, bueno, deporten ere bai. Baina, bueno, pelota mundun idolo nire erreferentzi izan dina, bai titin, eta gero irujo atera zara, irujo, ez? Beti izan naiz irujo zalea. Aimarri munduko errespetu guzti egin, baina bai gustatu izan zaite hiru. Bai, azken antzematen da, ez? Jendek ezagutu zaitula, telebistak dauken indar bat da, oi. Argi dau, bueno, telebistan ateazko beti jendek beste erabatea behitzu zaitula. Ez dara iguala, ez da, telebizioz ikusi edo zuzenen, eta ono behin jendea pixkat behidak gelditzen dela, baina bueno, hortaz aparte saiatzen ez baita aldan normalena pasatzen, oi. Bueno, azkenen ez naiz jende guztintzako ez dakit jatorra izango ez momentu dauzko baita, momentu txarrak izate ditugu eta egunen baten bat igual zakarki erantzungo nion, ez? Egunen baten lotxa galdu, ez dakit galdu dean, baina bueno, saiatzen naiz aldan korrekto nahi izaten alde hortatik. Jamaika esango nizuke, Alaska esango nizuke, Alpek esango nizuke, Himalaiare bai, bueno, asko. Bai, behin janu, kebapa eta gaizki pasan nuke tripatatik eta handik atzea, ez dut behin egin joan. Bueno, ez dakit, kebapagat izan, parrandagat izan, parrandati bueltan. Bai, gaztea naiz eta bai izan da, baina beti izan naiz, ba, bueno, poteo zalegoa eta tabernatan lasai egon zalegoa. Lan nao, gostantzi ego, ez dakit. Puf, askotan gehi egitzeiket. Bai, aholkuk asko, asko. Onak, bai. Bueno, onak, da mundu guztik sentido honen edo alde honak egin izate izu, baina bueno, alare aholku igobenak ezan izenak.